Kaixo lagunok, hemen gaituzue berriro ere hiribaratzea saioan. Gaurko saioa oso mamitsua dator, beraz lehenbailen hasiko gara. Lehenengo bidaurretara joanen gara, Mikel Etxegarairekin daukagu hitzordua eta berak azaloreak landatzen erakutsiko digu. Ondoren, Mikelekin berarekin tomateak jasoko ditugu. Aurreko astean tomateak kimatzen erakutsi zigun eta gaurkoan jaso eginen ditugu. Gero, katakrakera hurbilduko gara. Iruñeko Alde Zaharrean dagoen katakrakeko sukaldean sartuko gara eta bertan Maitanek borraja entsalada bat eginen digu. Eta azkenik, Inigo Segurolaren baratzeko pikuak atala. Gaurkoan zer ekarriko digu Inigok? Lorontzietako uzta, bigarren atala. Ikusi duzuen bezala, badaukagu gaur ere zer ikusi, zer ikasi, ezta? Bagu, astera goaz. Mikel, Txalean. lehenengo eguna ez da, ikusten zaitu dela. Ja, baditugu egun batzuk, baino gustora etortzen gara bidaurretara. Bai. Lesakar bidaurretako etxarriko ez dakit nongoa zaren, ez? Toki guztitakoa. Toki guztitakoa. Bueno, lesakarra. Lesakarra, baina hemen bidaurretan lanean. Landatzera etorri gara, baina azalorea, ez? Landatu behar dugu. Bai. Zuk esanen duzu. Ikusiko dugu. Ikusi dut kordela ere ekarri duzula. Bai. Bueno, mentxe ditugu, dena azalorea da. Bai. Man digute mintegian, periodikoarekin hemen banatuta. Zer ba? Badirelako epe ezberdineko azaloreak. Ara? Esaten aldugu, urtarrian loratuko direla hauetako tarte bat. Bai. Hauek otsaiakoak izango ziren, eta hauek martxokoak. Badirelako hori, loratzen dira, esaten dira, eguneko azalorea, 150 eguneko azalorea. Orduan egiten duguna, egun berdinean landatu, eta gero, ze hilabetetan dagoen loratzeko, horiek loratuko dira. Osea, epeka doaz. Landatuko dituzue egun berdinean, baina loratuko dira hilabete ezberdinetan esan dezagun. Edo garai ezberdinetan. Edo garai ezberdinetan. Ez duzu bereizten ezertan, ez? Bakarrik periodikoarekin banatu da dagoela eta horregatik daude banatuta horrela. Bestela ikusiko zen. Azkenan azalorea dira denak, eta ezberdina dutena da lorea. Lorea gero eta beranduago izan, gero eta lore txikiago da. Eta lurraia prest duzu, landatzeko? Bai, mugitu genuen, lengoan, eta hasiko gara. Landatuko ditugu, filen artean, hilaren artean, 75 zentimetro dira. Karo, hartzen du nahiko ostoekin eta nahiko zabalera desente hartzen du. Bai, desentea. Bale. Eta gero, hilaran bertan, 50 zentimetro. Bale. Bai, metro erdia. 75, metro erdi. Guk egingo dugu, kasu honetan, pixka bat etxeko baratzen egin zen bezala, eskuarekin. Bai, ikasi behar dugu gainontzekook. Bai, egingo ditut hiru atzamar eta erdi. Bai. Hemen izango zen. Bale. Horrela pixkot. Hiru atzamar eta erdi. Etxeko. A ber, harri. Bai, berdina dira. Zure handia bada. Bai, baina gero distantzia behar da ez hau. Bale. Eta ingerurekin ere distantzia berdina. Gutxi gora bera, ez? Gutxi beti. Berdina dugula, hori da. Gutxi iramango dira. Bale. Eta orduan... Txako dugu kordela. Eta jarriko duzu hilara bakoitzean epe berdineko azalorea, ez? Bai. Hori da. Hilaran bertan saiatuko gara orden batekin egiten. Orden horrekin azkenan lortuko dugu, ez egotea dena, hemen de repente 4 loratuak, beste 5 gabe. Politxa. Egonen da baratza, politxa. Hoi da. A ber, aztu zaidala neurtzea hemen. 1, 2, 3, eta erdi. Hementxe. Ongi.
Hola, xuxen. Xuxen, bueno, bai, asteburun ez gara horrela ibili, baina Bueno, baina asteburukoak pasa dira, ja. Ez da ni ba. Bueno, orduan hartuko dugu. Ematen dizue denbora orduan asteburutan ere, martxan ibiltzeko. Bai, Baratzea. liberatzen dugunean, bai. Bueno, Bai. denbora hori probesten duzu ongi. Bai, hori da. Hori ere behar da. Bizitza Bai. soziala deitu zaio, Mikel. Hori da, mira, hementxe markatu digute. Ara, Hemen pella ikusi. enero Pella jartzen enero. du. Hori Enero- urtarrilak orduan. Hori da. Bale. Enero mero. Bale. Enero mero zer da hori? Ez dakit. Baina zu bota induzu bintzat. Bai. Bale. Mero Bale. arraia delako, baina. Hori da. Bueno, hemen badugu erreferentzia brokoliarena ere. Hori, eskuinean. bira, alboan Orduan daukazuna, erabiliko dut ez? hori, bai. Listo, markatu Listo. dituzu tarain. Bai, landatuko ditugu, Bale? esku bateko aitzurrakin. Urtarrila markatzen zizuna hor jarri duzu ja. Bai. Eta, bueno, bilduko dut. Orain egin beharko Uste dut genukena kordela. da, beste azalore mota, osea, beste Hori da. epea daukana, Hori da. 75 ez? Listo. Vale. Orduan azalorea. Urtarrilean janen ditugunak, abenduan eta azaroan. Oiek ederrenak, esan duzu, Bai, lore handiagoak izango dira, eginen direla. eta hoi txikiagoak. Ongi? Pues beste kuriosidade bat ere. Ze Bai. kuriosoa da, Bai, epeen bai, kontu hori. Bai. Hori industriarako oso ongi etortzen zaie. Claro. Dena batera jarri eta gero Claro, epeka claro. mozten joan. Eta etxerako ere bai. Eta txerako ere bai. Claro, baietz. Hori da. Behin Oso lan ongi. egin eta ja Hori da. dena egina. Eskerrik asko, Mikel. Bai, zuei. Animo. Bai. Mikel, esan diazu tomatea jaso behar genitula, beste tomate mota bat, baina ez diazuna esan da, konpainia izan behar genula. Bai. Eta nor Bai. dugu? Neska polit hau? Ne arreba, Maialen. Maialen! Eta zegin behar duzu lagundu behar diguzu? Bai, Bai? Erakusten dizu Mikelek? Edo herrieta egite dizu? Erakusten dizu, oso ongi. Bueno, tomatea jaso behar dugu, baina Bai. ikusten dut, berde, xamar daudela, badago Bai. zer jaso hemen? Bai. Guk, dendek, adibidez, etxerako baldin bada utziko genuen gorritzea eta Bai. azkenean ondutzen bada landarean Bai, zapore askoz gehiago dauka, logikoa dena. bai. Baina dendek nahiago dute pixka bat laranja kolorea izatea dendan Karo, aguantatzeko. eske dendan egun bat, bi egun Bai. behar balin badu, Bai. ja Eta gorrituko eraman da. arte, hori da, bihar eramango dugu, orduan Claro. ja egun bat beranduago, ja, eta dendan 2-3 egun egoten bada, ba ez Bueno, baina galtzeko. horrela jasota ere, erdi laranja ere, nahiz Bai, eta bai, etxerako izan, zaporetsua da, bai. etxean ere Gu- eginen zaigu. Hori da, gu saiatzen gara ere ur asko ez botatzen, beti mantentzen pixka bat puntxo justori lehorra edo, ba, azkenan ur asko botazkero urez puzten dira. Ja. Orduan ez dauka zapore gutxiago Claro. dauka. Bueno, eta jasoko saiatzen gara duguna? beti zapore gehiago izatea. A ber, Orduan jasoko duguna, zein? ba, hau bera izan Maialenek jasoko du, igual? Bai. Duzu? Venga, Venga, ba, ba. Maialen. Jara hemen. A ber. Eta nondik egingo du? Tire egin behar du? Ez, bira, egin beharra da zurtoinak egiten kontrako aldera. Ah. Orduan gora egin beharra da pixka bat, eta hola xen. Ara! Beti atera beharra da, ateratzen bazaigu puska hau, berarekin. Ba, kendu beharko genion, bestela zulatuko zuen beste bai? tomatia, bai. Bai, Orduan berak ongi egin du? bai, Claro, oso ongi. Vale. A ber. Mikel, galdera bat. Bai, Nik tomate honi, adibidez, hemen zarrasta hau, ikusten diot, hau Bai. zer litzateke? hori urarengatik normalen pasatzen da. Bai? Ja, ondutze puntu horretara iristen denean, Bai? ura punto edo golpe handi bat hartzen duenean,
zartatzen dira. Orduan, bueno, hau ez da zartatu, baina, bueno, hortxe puntuan ibili da. Hau, zartatzen bada, ja, ura galtzeko arriskoa handia badu. Orduan, usteltze puntora joaten da, eltxoak etortzen dira, ja itxusten du Orduan, horrela ikusten badugu, hobekentzea, bai, landaretik, ez? Bai, arriskoa daukalako, hori, kaitzen bat edo euri jasa handia hartzen badu, zartatuko zen guztiz, eta orduan ja ura aterako zitzen. Eta tomate honek, lehen ikusi duguna baino, haragi gehiago dauka, bestea urtsuagoa zen, ez? Bai. Hau, komertziatzeko berarekin, beti hartzean edo, agian ez delako landaretik ateratzen igual fuerte egiten diozu, eta karo, bestea ja kolpatu egingo zen. Eta ja behin kolpatuta, usteltze puntu hori, edo usteltzera azkarrago egiten du. Bale. Badugu besteren bat, Maialen, jasotzeko? Jasoko dugu besteren bat, edo ez? Bai, ez? Venga, beste bat, a ber, guazen bilatzera. Hemen igual, ez? Azpikalde hortan. Eta imarko genuke, lehen esan bezala, kontran. Hori da, heldu pixka bat. Eta huere ongi atezu! Bika, Beante. Hala. Hori ere bai, kubuan sartzean ere pixka bat beti mantendu beharra da, zaindu beharra da, hori, ongi. Kolpatu, botatzen baduzu, beti... Ezin dugu frutua bota. Beti saiatu, xabuzten. Kariñoakin, hori da. Barazkiak. Pertsonei bezala. Gero tripara doa. Kariñoakin eta respetuakin tratatzen. Oso ongi, tomatea ere jaso dugu, jarraituko dugu jasotzen. Zuek utzuko zaituztegu eta gu jarraitzen dugu jasotzen, bale? A ber, venga, guazen beste bat, bila. Bueno, oraintxe bertan ikusi dut hor bat, lehen arren inguruan hitz egin dizuet. Bai, eta begira, adibidez hau ar berdeak izan den zen, eta ikusten da fruitua nola erabat usteldu den. Usteldu da. Bai. Pues komeni gortik kentzea, ez? Bai, kentzea eta guk egiten dugun metodoa ikusiko dugu, hortik dabilen. Bai, ze, arra erakutsi behar diozu, Mikel? Ez, honek eskapo egin du ja. Bai, eskapo egin du. Ja, bueno, portzik kaso guk erabiltzen dugun teknika, hau da. Zanpatu, eta listo. Eta listo. Altxen, lurra jantzela. Lurrak ematen duena, lurrari ematen diogu, ezta? Hori da. Oso egi, Mikel. Eta eskerrik asko, Maialen. Beste batean igual etorriko zara berriro ere, bide horretara. Bale. Maitane, katakrakera etorri gara gaur, baina sukaldean egonen garen arren, katakrak ez da bakarrik sukaldea. Ez. Zer da katakrak? Potolo bat da bai. Azteko kooperatiba bat, irabazi asmoregabeko kooperatiba bat, eta funtsean da liburu denda handi bat. Egon gara, pixka bat ikusten, liburu handi bat, Iruñeko Alde Zaharrean kokaturik dagoena. Hori da, bai. Eta pixkat, liburudenda politikoa edo esaten dioguna, oso fondo handiko liburudenda. Bai. Eta urteak daramana bidean, ez? Iruñan 5 urte zegoen zen Kurian antzeko proiektu bat, eta gero salto egin zuen txikia gelditu zelako. Eta areto handi bat zeukan lokala bilatu zen, eta alako, lokal polipolita. Eta ze filosofia darama katakrak, kooperatiba honek? Gu moldatzen gara modu asamblearioan, funtsean nahi duguna da sortu enpleguan, enplegu hori modu politiko batean, aritu zaitezken. Eta bai liburudendan eta bai kantinan edo areto nagusian, pixkat, eta orain editorialean. Egia da, orain editoriala zaret ere, bai. Pixkat, hori, ekonomia solidarioa landu, saretza, hiriarekin, erlazioa beste kolektiboekin eta beste antzeko proiektuekin, saretzea lortu, eta hori ezagutaraztea eta pentsamendua nola sortu eta nola aritu. Eta ibilbide oparoa egiten ari zarete. Bai, Iruñerrian eta Iruñerritik kanpo ere ezaguna da katakrak. Gauza asko antolatzen dira hemen,
ezta? Bai. Badugu areto nagusia edo zein kolektibok egin dezakeela bertan edo hitzaldia, liburu aurkezpena edo dena delakoa. Eta egia esan oso harrera ona izan duela hirian eta asko erabiltzen dela. Eta bakarrikan hori eskaera horrekin daukagula kriston agenda. Guk ere tarteka saiatzen gara ikastaroak sortzen eta agenda propioa sortzen, baina egia da eguneroko lanak azkenean irabazten duela. Eta zu eguneroko lan horretan sukaldean aritzen zara, Bai, hori da. Eta gaur etorri gara pixka bat zurekin errezetaren bat egitera, Maitane? Bai. Zer da gaur eginen duguna? Gaur okurritu zaite egitea borraja entxalada bat. Borraja entxalada? Bai, borrajari beste aukera bat emateko. Bai, zeudaran asko ez da jaten, hemen behintzat ez da eskatzen menuan eta barazki egosiak eta. Orduan, freskoruntz joaten gara, gehien bat. Baina, beste aukera bat bada, entxalada. Eta horretarako zer da erabiliko duguna? Borraja bera bai, noski? Bai, baina gu momentuz entsaladarako txortenak erabiliko ditugu, gero pikillo konfitatuak, oliotan soe eginda, labean poliki-poliki, albi gazta, Hombre, arrazuko gazta. Eta egingo diogu ere oliozpina ezti pixka batekin. Bale. Odagareseko eztia. Osongi. Bueno, nahi duzunean. Bai, orduan egingo duguna da, borraja ur irakiten dagoela, eskaldatu pixka bat, 2 minutu edola. Ez dadila oso biguina gelditu. Eta zuzenean botako dugu izotzetara. Bale, hor daukazu ja prestura izotzekin. Hori da, bai. Horrera botatzeko zuzenean. Bai, orduan hasiko gara horrekin. Bai. Hona botako dugu gatz pixka bat. Eta borraja. Zuzenean, Zuzenean. Bai. Ordularia kontrolatu. Ez pare bat minutu edo nahikoa da. Eta entxalada horren oinarria orduan izanen da borraja bera. Hori da, bai. Borraja hotza, gainean pikilloak pixka tiratan, edo osorik gustatzen baldin zaizu osorik, eta gazta gainetik, eta horren gainetik binagreta. Eta hola, simple, niri gustatzen zaitere pipermin beltza botatzea, baina hori ja gustora. Eta hori, eta da kristonona, bai? Bai, hori orduan probatu beharko dugu, Maitan, Bai, pikilloak, klaro, dira, horrein baldin baituzu pasaren urtekoak, deztela itxin behar da pixkatira jera arte. Bai, oraindik ez ditugu jaso, baina, iazkoak erabili ditzakegu, Eta hauek zuek egiten dituzu, esan duzu, labean suabe. Hori da, jartzen dugu bandeja zapal batean, alde bate kapa bat bakarrik, ez? Banaka, olioz bustita, 20 minutu 180 gradutan, atera, buelta eman banaka, beste 20 minutu. Eta listo, ez dute ez gatzik ezer. Deus ere, daude soilik, bere hortan. Eta konfitatzen dira eta oso xamurra gelditzen dira. Aragia besterik ez da ikusten. Ja, hori da. Tomate hori, tomatea, piper hori, hola jateko moduan. Bai, dira herriberako piperrak. Zuen hornitzaileak ikusten dut Bidaurreta, ikusten dut Albi, herriberakoak, alik eta gertuen... Bai, gure ideia beti izan da, gertuko produktuak erabiltzea, bidezko merkataritza, batez ere kantinan barran zeren txokolate asko erabiltzen da, kafe asko erabiltzen da, azukrea, orduan produktu horiek hemen ez ditugu, eta behintzat bermatu izan da daitezela bidezko merkataritzakoak. Eta hemendik alde neurrian, indikan sazaila da dena topatzea, eta... Bueno, gero eta produktu gehiago, ez da? Bai, gero ez da beste. Ari da pixka bat... Batez ere barazkiak, lekaleak eta bar, hori erresa da izatea. Bai, eta hori da. Ongi. Maitane, baditugu ja, borrajaia oztua eta dena, ez da? Bai, hori da. Pasa duzu izotzetik. Izotzetara. Eta orain ja montatzea besterik ez da falta. Pues nahi duzunean. Bai, egingo dugu oinarrian jarri, borraja freskoa. Ze kolore berdea. Bai, gutxi egiten denean borraja eta fresko dagoenean, geratzen zaio klorofila guztia hor. Claro. Bai. Gero, gatzetuko dugu behintzat parte bakoitza. Vale. Osagai bakoitza jartzen duzunean, gatzatzen duzu? Bai, hauan sartzen baldin baduzu bakarrik borraja, dadila, bai. Jarriko ditugu pikilloak.
Ze polita, begira, polita esan dut gainera, Oraindik ez dugulako zaporea dastatu baino. Tako diogu ere bere olio pixkat fundamentu hau Bai, galdu ez dadin. Eta albi gazta pixka bat. bai. Osoan ere bai gazta, beira ze ongi. Bai, hola Fin-fina jarriko dugu. gustua. Hori da. Eta garbituko ditut fiskuak. Eta gero falta zaigu vinagreta edo Bai. oliozpina egitea. Gure hemen bertan egingo dugu Vale. eta erabiliko dugu esti pixka bat. Tuko dut. Oiara, momentu bat. Bai, lasai. Esti hau da nahiko argizari dexente, Bai. baina bueno, sukaldeko beroarekin Bai, berehala. berehala urtzen da. Ikusentzuleek ez dakite, baina hemen temperatura dexentean gaude. Bai, oi. Bai. Eta hau ere gustora. Olibarekin orduan egin duzu. Hori da. Puntu bat, hola gozoa emateko. Hori esan izun, eztia gozotu eginen du bai, binagreta hori. bai. Eta gozoa ongi doakio. Bai. Hau txiripaz topatu genuen, errezeta hau. Bai. Eta Ospina egia esan, jende askori gustatu zaiola asko, bai. Bueno, orduan hori Eta da orduan, seinale hori honena, da. Jendearen plateronekiko fidelizazio hori. Hori da. Pixkat ere botako diogu honi, zeren piperrek. Eztia gainera loditzen du vinagreta hori. Hori da, gelditzen da bai. Eta bueno, fundamentoso, esaten hori da. Olio gehiago ez egoteko oso gozo. Ozpinak laguntzen du diluitzen ere, Bai. edo disolbatzen estia. Eta pinta, maitane. Hola txorrota da txiki bat. Eta gero segun ze gozo zale zaren, pues gehiago edo gutxiago hori Ja. holaxe. Begira, ze erraza Bai. eta borraja erraza da. jateko beste era bat. Jarriko diogu beste norantzan ere olio Gordina. gordina. Eta pipermin beltza pixkat ere bai. Buah, Eta listo, oso horreixa da. Oso- Ikusten duzuen oso- bezala. Gazta- Berehala egiten da. gaztak ematen du bakailua Ja. momentu honetan, ez da? Bai. Baina gazta da. Hori da. Bai. Joe, Vegeta. mila esker. Zuei, Maitane. etortzeagatik. Etorriko gara berriro ere, Dastatzera, etorri behar zaretore. Bale, baita ere. Hitzartzen dizut. Programa hau hasi genunean, lehendabiziko saiotan, 3 aholku nagusi eman izkizuen. Batetik, balkoi edo terraza batean baratza txiki bat sortu nahi bagenuen, garrantzi asko zuela lorontziaren tamaina, hau handia izan behar zuela. Bestetik esan nizuen, lurrai ximaur zarra nasteko. Hori zala landare batek jasoko zuen elikagairik onena eta aldi berean nolaiteko sasoi ona edo ematen ziola landarei. Hemen dezue muestra. Ni benetan niri honek harritzen hau zenbateainoko garapena izan duen, ze ondo dauden landare guztiak, eta, bueno, lorontziak nahiko handiak dira, baina hala eta guztiz ere, nik baratzen ez ditutu olako tomate landareak, eta ez bakarrik tomate landareak, hemen azelga batzuk landatu genituen, aspertu nintzen azelga, koloretako azelga jatez, hau ja bera etorri ziren, kendu nituen, eta gaur, uztarekin gabiz. Esaten nizuen, balkoitarako oso ona zela, ohiko tomate bat jarri beharrean, tomate txiki hauek edo txerri ditzen dian tomate hauek jartzea. Hau berez da, tomate txerri beltz bat, ikeragarri ona, landarea gainezka dago, adarkatzen junda, esaten genuen nolabait 3 adar nagusi utziko genitula, eta egiten genuena zen, hola kimaketa, tomatearen kimaketa zen, nolabait zurtoin nagusitik adarkatzen diren adar horiek kentzea eta zurtoin nagusiak bere osotasunean uztea. Hau nolabait ja gainezka egin dit guztiak,
baina egia esan emaitza horren ona izaten nahi da, bertan utziko ditutela adar guzti hauek, porque honek berandu arte tomateak ematen jarraituko du. Tarteka, lotu egiten ditut, jarri genitun adar hauei, zera makila hauei, berez, landarea bere pixu guztiarekin ez erortzeko. Nik hau erabiltzen dut, baina tomate landarea makila hilotzeko, trapuzarrak hartu, algodoizko kamisetak, zarrak, tirak egin eta horrekin lotu. Hori da, nolabait gutxien kaltetzen duna tomatearen zurtoina. Usta oparoia izango da, oparo izaten nahi da eta izango da, beltz-beltzak, tomate osonak. Azelgak kendu nitunean, bertan piperminak landatu nituen. Eta gezurra dirudi, baina olako landari txiki batzutan, egia esan pipermina kopuru handi bat uztatu daiteke, eta hauia tamainaz gainezka daudela, eta arriskoa da pixkat gehiagia handitzen diranean hauek pikante xamarrak bihurtzea. Baina bitu zelako pipermin zoragarriak biltzen aigean, eta hau ez da lurrean. Hau lorontzi, tamaina handiko lorontzi batzutan dago, oseake. Baina esate dizuete, honen sekretoa da, ez dut berriro ongarritu, hasierako ximaurketa egin ondoren, ximaurtze horrek emate jo elikagaia sasoi guztirako eta hazkuntza osasuntsua. Hau da, guztiok ezagutzen dugun pipermina, baina badago pipermin gozo bat, dala landatako pipermina, zatarragoa da, zabalagoa, handiagoa, kolore berde ilunekoa, baina hau da gozoa. Lortzen badezue landarea datorren urtean, jarri izazue, benetan, pena merezi du, ez du zer ikusirik. Hoiek txigiagoak beharko lukete uztatuak izan, zenbat eta txigiagoak piperminako beak, baina landatako pipermina hauek gozoak dira eta nahiz handiak izan, zoragarri honak egoten dira. Azpian remolatxa batzuk landatu genituen, oraindik ez ditut jaso, baina gaur daguna. Hauek hola txiki-txikiak landatu genituen, eta ikusi, zelako 3 erremolatxa zoragarri dauden. Hauek zurituta jango ditugu, egosiak edo ensaladan gordinek, barraiatuak, seinoriak bezala, eta hostoak baita ere jangarriak dira. Hosto txiki-txiki hauek, ensaladan gehitu ditzazkegu, kolore polita izateaz gain, jangarriak dira. Oseak, kontuan izan, remolatxaren hostoak jangarriak direla. Landatu nuen tomate bariade handietako bat, eta benetan zoratuanago zelako uzta izango duen landare honek. Lehendabiziko tomatea gaur jasotzen dut. Lehendabiziko tomatea gaur jasotzen dut. Hau berez beharko luke negro de Crimea, baina ez da Krimeako beltza. Hau izango da Errusiako beltza, ez dela Krimeako beltza bezain ona. Zoragarria tomatea. Eta askotan gertatzen dena da, honi gertatu zaio. Tomate olako zulotxo batzu sortzen zaizkio, eta hori da ar bat barrura sartu dalako, eta ar honek tomatea usteltzera eramaten du. Eta hemen daukazue, frogetako bat. Gusi, tomate honi arrak egindako zulo guztiak eta erabat ustela. Hau ekiditeko bere garaian erakutsi nizuen Bacillus thuringiensis ekologikoki arrak kakatzeko modu egokiena eta zuzenena. Berandu ibili naiz eta hau behintzat ja ustela do. Baina honek dauke itxura bat ikeragarria. Eta bukatzeko usta oparoa, Hemen daukagu, berenjena kostatzen nahi zaiola ikeragarri berenjenai lehendabiziko fruitua garatzea, landarea zoragarri do, berenjenan lora oso polita da, morea, eta lore hau fekondatu ala, hasten da garatzen, kasu honetan ez dakitze barieda izango da, baina ikusi zelako zurtoin arraroa sortu duen, eta berenjena hemen dago, barru hontan. Hau garatuko da eta bere tamainara iristean jasoko dugu. Pepino bat baita ere landatu genuen, eta ni harritutan enbilen ez zitulako pepinoa garatzen. Lora emez gainezka dago, egizue kukurbitazioak, kalabazinak, kalabaza, pepinoak, badituztela lora harrak eta lora emeak. Lora emea, beti, hemen ikuste dugu lora eme bat, lora emearen atzetik badago o kalabazin txiki bat, o kalabaza txiki bat, o kasu honetan pepino txiki bat. Lore harrak, pepinoen kasuan, hemen behian ateratzen dira, txikiak dira, horiak, eta ez dute ezer atzetik.
Eta hau garatzeko beharrezkoa da polinizazio bat egotea. Lora arraren polena, emearen pistilotik barrena garatzen osartzen digu joan neurrian, hasten da pepinoa garatzen. Enituen pepinorik ikusten eta esaten nuen, hau igual, antzu izango da eta ez du lore harrik izango. Baina gaur goizean hemen nebila pixkat hau dara txukuntzen, eta gataka, pepinoa azaldu da. Oseak, egia da lore har gutxi ikusi ditutela, batez, oraingoz, baina baten bat egon da, bestela, pepino hau ez genuke gure artean izango. Oseak, kontuan izan, guzti hau, ximaurrari esker. Ardi ximaur zarrari esker. Eta gero baita ere, oso pozigno, ez tolako inungo izurriteik. Ez zait, ni moska blanka, pulgoiek, ez zer garatu. Eta hori da, bere garaian, usain belar desberdinak landatu genituelako. Usaietako geranioak, albakak, eta egia esan bere funtzioa bete dute. Normalean, hola, aterpepean egoten den txoko batean, moska blanka garatzea oso erresa da, eta kasu honetan ez da garatu. Oseak, gora usain belarrak, eta gora berriro kaka, ardiaren kaka, gora ximaurra, venga. Ikusi alduzue ze erraza den borraja entsalada bat prestatzea. Borraja jateko beste era bat. Ni bintzat animatuko naiz eta etxean ere eginen dut. Bueno, datorren astean badakizu ez zita daukazuela gurekin, beraz, ostiralean gaueko 9:00 hemen izanen gaituzue. Hamaika telebistan, aio!